Kaixo, garazinez eta gaur nire filmen gogokoetaz hitz egingo dugu. Lehenengo da 8 apellidos vascos, 8 abizen euskaldunak. Filme hau estrenatu zen 2014an, martxoaren 14an. Komedia generoana. Hau da, andaluz bat, etortzen da Euskal Herrira, konkistatzean Amaia izeneko neska bat. Hori nire gustatu zait, parrosko egiten horretik. Zena da Amanecer parte 2. Azkeneko pelikularen bigarren zatia. Bill Condon nek zuzentzen du pelikula hori. Fantasia eta romantiko generoak ditu. Azaroak 16an estrenatu zen planetan. ¿Han visto hasta los peces? Eta vampiros bihurtu dutela eta gero bai bere alaba ezagutzen du eta gero kulturiak etortzen dira neskaren bila dute Alicen bizioa eta orduan bizioan ikusten da nola azten dien borrokan eta ikusten dira buruak por ahí, por los aires eta orduan joan iten dira gustatu zait drama delako eta nahi gustatzen zait drama gehien gustatu zitzaidan zen ikusten dira burua por ahí volando. Hori da nik uste gehien gustatu zaidana, zertik divertigarria iruditu zitzaidan. Bukatzeko, guazen! Filme hau euskeraz da eta pausoka gidatutakoa da. Hau estrenatu zen abenduak 16an, ez dakize urtetan, eta zuzentzen Javi Elorte eta Aitor Aranguren. Filme hau musikala da, mutil talde bat, joaten dira udalekura, ikastea. Beñat eta Irati, lehenengo momentutik nintzen dira maite mindu. Pelikula gustatu zait, musikala delako eta niri ere bai musikalak gustatzen zentzit. Orain, badakizute zer datorren. Zumba, guazenekin! Da ikasteran, lagun berria, ondartzikez, futbol partida, ondartzikez, da ibilaldia, ondartzikez, entzun oraintxe, ez zinakin noiz datorren, udariko dena bera, ez zinakin ondagoen, udariko dena, bakitiko lau guazen. Badakizuten, suskribatu zaitezte hemen behian, nire bideo guztiak, ez galtzeko, jarri komentarioa, eta gustatu nahi bazen zute, eman atxekin du. Gaurkoz bukatu dugu eta horrengo astean beste bideo batekin etorriko naiz. Aio!